Bide honetan engo ditugu erroen arteko eraketa batzuk. Hasiko gara biderketa batekin, gero engo ditugu zatiketak eta beste eta amaitzeko batuketa batzuk, bale? Zelan bidertzen dira erroak? Erroak bidertu izateko bete behar den baldintza bakarra da errotzaile bardina izatea. Eta hori lortzeko errotzaile komunera laburtuko ditugu erro biak edo agertzen diren erro guztiak. Kasu honetan, errotzaileak dira 2 eta 4. Joan, 2 MKT 4. Horrengo dugu. 4 erro, bider, 4 erro. Lehenengo erroan, karratua zenez, errotzailea bider 2 egin dugunez, barruko osoa berbi egin behar du. Eta azkena, ez da modifikatzen, da bat zati aberbost. Orain, biderkaketa aldu egin. Zelan? Dana erro baten barroan sartuta. Aberbi bider bat zati aberbost. Geratzen da? 4 erro, aberbi zati aberbost da bat zati aberriru. Beraz? Honekin, amaituta. Bale? Topa beste ariketa bat, azteketa batetik atarata, eta ariketa honetan, agertzen dira, egiteko biderketa batzu, zatiketaren bat, berredurarik, denetarik. Hasiko naz, biderkaketa honeaz, amengo neaz. Bale? Kopiako tamen. Aparte, 4 erro 8, bider 6 erro 6. Lehenengo, eta hau batzuk pentsatuko zu, gero aldugula egin. Nire ustez, komenigarriagoa da, egitea hasiera-hasieratik. Barruan dauden zenbakiak deskonposatu. 4 erro, bi berriru, bider, 6 erro, bi bideriru. Eta horrein azten gara begiratzen. Errotzaileak desberdina dira. Zein da MKT, 4 eta 6 artean, MKT da 12. Beraz, errobietan 12 piniko du. Berretzailea 4, 12ra ailegatzeko bider 3 egin diogu, bai? Bi berriru, berriru egin behar dugu. Bi berriru, berriru. Eta 6tik 12ra 2, bi bideriru, berbi. Orain, barrukoak simplifikatuko ditugu eta dana erro baten barruan sartuko dugu. Eta izango da, bi berriru berriru, bi berbederatzi, bider bi berbi eta bideriru berbi. Biak elkartu eta erro 12, bi bider 11, 3 berbi. Orain, begiratu behiko nuke, ea simplifikatu lehiken edo ez. Kasu honetan, 12 eta 11 ezin direnez zatitu zenbaki bardinaz, así que ezin da simplifikatu gehiago. Orain, zatiketa. Borrako tametik hau dana. Vale? Eta egingo dugu C. Zen da, erroa, zati, 3 erro abiren. Zenbakiak badauz deskonpostuta, orduan, errotzaile komunera laburtuko ditugu biak. 2 eta 3 direnez errotzaileak, MKT 6. Beraz, biak, 6 erro zati, 6 erro. Barrukoak orain, karratutik 6 errora, bider 3 egin dugu errotzailea. Beraz, barrukoa berriru. Eta orain, errotzailea bigarrena 3tik 6ra bider 2, beraz barruko guztia, berbi. Orain, sartzen dugu dana erro baten barruan. Aberriru, zati, aberbi, zati bi berbi. Bai, ja, hori erdi garatuta, bale?
Kontuz, zatiketak batutan, punturen bat ez dalako ondo ikusten edo, bihurtzen dituzue biderkaketa. Zeran egiten dira zatiketak hemen? Arazoak badituzue gogoratu beti alduzuela ipinamen. Zati bat, eta dala. Aberriru, bider bi. Aberriru, bider bi. Zati bat, bidera berbi. Orain, simplifikatzen ditugu aberriru eta aberbi, eta garatzen da, seierro, a, bider, biberbi. Edo, seierro, laua. Bietan, ondo. D. Borrako tau. Deren kasuan, ditugu erro baten barruan, berredura bat, eta berreduraren barruan, erro bat. Gogoratu, batuketak eta kenketarik espada ostartetik, berredurak edo berretzaileak erroen barruan kokatu alditugu edo kanporatu alditugu. Beraz, kasu honetan, barruratzen badugu, izango zen. 3 erro, 5 erro, 3 bersei. Orain, errotzaileak bidertzen dira. Erro baten erroa, 15, 3 bersei. 15 eta 6 aldira zatitu zati irubiak. Beraz, 5 erro, 3 berbi. Amaitu da. Bueno. Engo dugu E, eta gero ja A, batuketa, aparte engo dugu. Pizkat luziagoa dalako, eta... Eren kasuan, kontuz, biderkaura berezi bada. Kenketa bat, berbi. Beraz, biderkaura berezian formula aplikatu behar dugu. Eta da, lehenengoa berbi. Erro iru, berbi. Gehi, bigarna berbi. Iru erro bi, berbi. Ken, bi aldiz, lehenengoa, bider, bigarrena. Orain, kalkulatuko du. Bi erro iru berbi, biak berbi eginez da, lau bider iru, 12. Biak berbi eginez, bederatzi bider bi, 18. Ken, eta hemen batutan, lehatu itzen zarie. Eta oso simplea da, zenbakiak, kanpoan dagoen zenbakiak bidertzen ditugu, bi bider iru, 12, eta errokarratuak direnez biak karratu direnez orduan, 6, bi bider iru. Orain, zenbaki hauek batuko ditugu, honekin ezin dira batu, honek daukolako bidertzen erro bat, durun da, 30, ken, 12, erro 6.